Ogi festa azkenean ogiaren inguruan aritzen du, ez? Harino panadera egon zen hemen eta auzoa nolabait horren inguruan sortu zen. Berezitasuna da labeak jartzen direla hainbat jenderaren esku, eurek egiten dute ogia eta erakusten dute ogia egiteko hainbat modu daudela. Era berean auzoko elkarteei aukera ematen zaie euren lana erakusteko.